Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du. Gaur Uhartera hurbildu gara, hemen Haizea Zamora Hurbiletik, padeleko jokalaria, entrenatzailea, teknikaria eta baita ere profesionaletan ibilia, ez da, Haizea, zer moduz? Kaixo, oso ondo, holako presentazioarekin ondo. <laughs> Bueno, lehenik eta behin, aurkeztu ezazu zure burua. Bueno, 29 urte ditut, komentatu duzun bezala padelekon munduan sartua nago, bai jokalari moduan, profesional mailan ibili naiz urte betez, bai hemen eta Espainia mailan oraindik jarraitzen dut jolasten, eta gero baita ere entrenatzailea naiz, eta gaur egun ere Nafarroako Padel Federazioan lan egiten dut, eta pixka bat gestionatzen dut, ez, Nafarroako Federazioa. Nun sortua? Ba, hemen Iruñekoa naiz, eta hori. Nungoa egiten duzu zure burua? Hemengoa ere, Iruñekoa. Gazteleraz esaten den moduan PTU, ez? Iruñekoa, Zer esan nahi du PTU? Pamplona toda la vida, eh? <laughs> Harritzekoa bada ere, zure haurtzaroko garaiak ere errepasatuko ditugu. Nola etortzen zaizkizu burura momentu horiek? Buah, oso politak, ez? Uste dut beti, kirol mailan, kirol munduan ibili naizela, eta zorionez ez ditut izan, hori lesio larririk, eta orduan, esan dezakegu, oso oroitzapen onak ditudala, ez? Txikitan zertan jolasten zinen? Kasi zertan ez naizen ibili, ez? Txikitan futbiton egon naiz, ikastolako taldean, eskin ibili naiz, freestyleko talde batean, tenisean ibili naiz, padelian, palan, pixkat utzi datena, ez, egiten. Adibidez, eskola garaian zertan jolasten zinen patiora eta ateratzen zinenean lagunekin? Futbolean, klasekoekin beti futbolean ibili naiz. Gu asko gustatzen zait, beti gustatu izan zait. Praktikatzea, baita ere ikustea. Gainera, eske gaur egun ere edozein partidu dagoela, beti egoten naiz, o joaten zait pixkat, ez, begirada telebistara, eta esan dezakegu beti ikastolan edo futbolean ibili naizela. Orduan, eskola garaiak ere, nola oroitzen dituzu koloretan, txuri beltzetan? Pua, oain, pasatzen da denbora eta kasi ja gehiago txuri beltzean ikusten dudala, eh? Ez, egia da, ikastolan oso oroitzapen onak izan ditudala, bereziki haurtzaroan, azkenean, beti jolasean edo ibili gara, gero ja D B H-en eta hori badela ja ikasi beharreko gauzak eta, ezberdina da. Irakasleak ere gogoan dituzu? <laughs> Bai, beti, ez, denok ditugu gogoan gauza onetarako eta txarretarako, baina, orokorrean, batzuk gogoratzen dituzu, beste batzuk ez, eta, ni uste dut importantea dela oroitzapena, ez, onerako edo txarrerako, baina, oroitzapen hori edukitzea. Bihurria zinen ala txintxoa? Txintxoa nintzen, baina egia da nere munduan bizi nintzela. Osea, ni ikasketak eta, ni egoten nintzen klasean da egia da beti, amesten nuena, noa orain jolastera ez dakit nora, eta pentsatzen nuen beti, nola izango da txapelketa hori, noa Madrilera, pentsatzen nuen bidaia, tal, eta, kasu egin beharrean. Beti kirola izan duzu oso, oso, oso barneratuta, ez? Bai. Txiki txikitatik. Txikitatik, bai. Gainera, txikitatik kirola egin dut, 2 urterekin gurasoek esaten diate, Zarautzen hondartzan beti palan ibiltzen nintzela, familia guztia ateratzen, bena, goazen jolastera, kasi, ez nion gutxi, bueno, ematen nion gutxi, gutxitan pilotari, eta baina 2 urtetatik kasi, ibiltzen hasi nintzenetik kasi palan eta denetan, bai. Eta handitzearekin zer izan nahi zenuen? Oh, beti kirol mailan, ez, lan egiteko edo, irrikitan nengoen, eta beitu, eta gaur egun, o behintzat gaur arte. Hola izan da, ez? Beti kirol munduan, banekien pixkat ikasketak eta nondik burutu, uste ez zela hori erraza, ez? Gaur egun galdetzen badiozu dan hori, ba, beti baditu mila gauza buruan, ez? Eta bueno, ni hori nahiko argi izan dut beti. Hori haurtzaroari dagokionez, baina gaztarora pasako gara oraingoan, nola bizi izan zenuen gazte garaia? Bo, ba, ere oroitzapen onak ditut, baina egia da hor gazteak edo garenean edo izan garenean, ba, zaila dela mundu mailan sartuta baldin bazaude, txapelketak eta baldin badituzu, gero ere ba, garai horiek juergan eta hola ateratzen zarela, ba, bueno, momentu hortan agian ez duzu baloratzen, gero edo perspektibarekin edo ikusten duzuna, ez? Ni bere garaian esaten nuen, jo, galtzen dut beste juerga bat, baina aldiz badaukat txapelketa, eta orain hasten naiz eta ez nuen ezer aldatuko. Zeren Beraz, gazte garaian ja barneratuta zeuden kirolean, eta nola bizi izan zenituen orduan diozuna? Denbora asko kendu izan zizun? Bai, ni astebururo kasi txapelketak nituen. Baina egia da ere, ni asteburutan joan, ba, ni joala, txapelketetara, 16 urterekin Kubara joan nintzen jolastera, palako txapelketa batera, orduan, ba, bueno, esatezu, bueno, ez naiz juergan edo ateratzen, baina badaukat beste premia, ez, edo badaukat beste aukera, ba, bueno, beste herrialdeak ezagutzeko, beste jende ezberdina ezagutzeko, eta ni beti esan dut, juerga egiteko badira urteak. Eta ikasketak zeintzuk egin zenituen? Ba, bueno, ni egin nun ikastolan dana bukatu, batxilergoa, selektibitatea, gero egin nun goi mailako kirol heziketa, kirolaren inguruka, gero IBEF, eta gero padel mailan, ba, badaukat, monitorea, nivel bateko, orain atera nintzen ari naiz, entrenadorea, dela lehenengo aldia egiten ateratzen dutela, ba naiz ere arbitroa, osea que Beraz, ikasketak bokazioz edo halabeharrez? <laughs> Biak agian, baina, bueno, eske azkenean argi izan dut, eta gero egia da padeleko munduan, lan egin da du, azkenean titulazioak izan behar dituzula. Azkenean uste dute ikasketak oso beharrezkoa diela, alde batetik lan munduan edo lan eremuan sartzeko, baina baita ere gero, ba, bueno, ikasteko eta ez geratzeko, ez, pixkat blokeatua hor. Bai. Gaztetan errebeldea zinen? Bai, bueno, nire gurasoei galdetzen badiozu, bai. <laughs> Nire ustez ez, lasaia nintzela, baina ez, ba, uste dut denok batzela, ez, azkenean, ba, bueno, temporak edo denboraldiak izan ditugu, batzuk hobea eta beste batzuk pixka bat okerragoak, baina orokorrean uste dut nahiko lasaia izan naizela. Egia da banituela nere gauzak, ba hori, ametxetan, ez, ibiltzen nintzela beti, ba, hau nola izango da hau edo bestea. Baina, bueno, ez zan klasean, ba, ez dakit, bronketan edo irakaslei, jo que se, burla egiten, holakoak ez nintzen, osea, ni nengoen klasean lasai-lasai, kasu egiten edo ez egiten, baina bueno, behintzat irakasleei lasai uzten nien. Etxetik kanpo zenbat urterekin jarri zinen bizitzen? Ba, Donostira joan nintzenean ja, goi mailako kirol heziketa egitera joan nintzen ja etxetik kanpo, hortikan gaina Gasteizera joan nintzen, eta bi bidei tartean edo egon nintzen urtebete amarekin bizitzen, eta gero ja behin ja karrera eta dena bukatua, ba, urtebete egon nintzen etxean, da ja ordondik oso ondo nago amaren etxean, baina azkenean, ba, bueno, uste dut ja badela garaia etxetik ateratzeko eta daramazkit ja hor urte eta erdi uste dut ja etxetik kanpo. Nomada izan zara edo beti gustatu izan zaizu leku berean bizitzea? Neri beti gustatu izan zait Iruñean bizitzea. Egia da ikasketengatik eta joan behar izan naizela bai Donostira bai Gasteizera, baina argi izan dut beti Iruñean bizi nahi nuela, ez. Eta orain gaur egun hemen bizi naiz, da etorkizunean ere hemen ikusten dut nere burua. Bizi lanerako edo lan egin bizitzeko? Lanerako bizi. Argi dut, osea, azkenean gaur egun, lana egin behar duzu egia da bizitzeko, baina eske importanteena niretzako bizitza da, lagunekin egon, familiarekin egon, eta gaur egun dirua eduki dezakezu lan asko eginez, baina zertarako ez, azkenean disfrutatzeko behar duzu denbora. Nola sortu zen zutan, ba, padelean hasteko edo padel jokalaria izateko grina hori, ez? Ba, begira, hasi nintzen, bueno, tenixean, 3 urterekin, eta ibili nintzen tenixean jolasten, ba, 3 urteetatik gutxi gora behera 15 urte arte. Eta hor, ba, hasi nintzen palan ere ibili jolasten, da gaurko lehendakaria esan zidan, ez, zergatik ez duzu probatzen, padeleko txapelketetan parte hartzen, da hori, eta apuntatu nintzen txapelketetara, beste teniseko kide batekin, eta hasi ginen hola irabazten, ezer entrenatu gabe, eta gutxinaka, ba, hor sartu nintzen, ez, padeleko munduan. Horiek izan ziren zure hasierak, beraz, ez? Nola Bai, hori da. Gogora ekarri ditzagun baita ere zure hasierak. Nola gogoratzen dituzu? Ba, oroitzapen onak ditut, eh? Hasi nintzen hori, 15, 16 urterekin, eta hoi jolasten genituen Iruñako edo Nafarroako txapelketak, eta hortikan, ba, bueno, hoberenak edo joaten ziren gero Espainiako txapelketara. Eta, bueno, ba, gogoratzen naiz, ba, kasi entrenatu gabe, ba, joaten nintzela, ez, Espainiako txapelketa, ba, bere garaian duela kasi 13 bat urte oso jende gutxi jolasten zuelako, eta ba, gogoratzen dut oso ondo, ez, kriston, bueno, oso giro polita, eta bueno, gainera kirol polita, ez? Tenisetik etorrita askoz errezagoa, eta bueno, ba, polita azken finean. Asko tokatzen zitzaizun entrenatzea? Bai, hasiera batean ez, batez. Tenisean bai, tenisean, ba, bueno, bai entrenatu dutela 2 edo 3 ordu egunean, gutxi gora behera. Baina, bueno, egia da momentu batean ja nekatu egin nintzela, eta, bueno, ba, beste grina hori, ba, padelian da palan emaitzekin eta dena, ba, bueno, azken finean askoz errezagoa zan emaitzak lortzea edo kirol hauetan, eta gero niretzako berria zan, orduan, ba, bueno, esperientzia berri hori niretzako, ba, bueno, polita zen, ez, diferentea. Esan daiteke padeleko eta teniseko teknikak erlazionaturik daudela? Bai, badira golpe batzuk, bai, saretik gertu zaudenean boleak edo errematea, ba, bueno, nahiko antzekoak edo kasi berdinak direla, baina baita ere badira beste hainbat golpe ezberdinak direla, ez? Orduan, hasiera batean, tenisetik datorren pertsona edo padelean sartzeko, bai hauka, badituela edo beste norbaitekin konparatuz, ba, bueno, erreztasun gehiago, baina egia da ondo jolastu nahi baduzu azkenean ordu asko sartu behar dituzula, ez? Eta gogora ekarri ditzagun baita ere, zure profesionalera, ba, izan zenuen salto hori, ez? Edo jauzi hori. Nola gogoratzen duzu, ze eguna izan zen klabea? Ba, begira, gogoratzen naiz Bartzelonan izan zela, World Padel Tour da, bueno, du, izena, eta, bueno, ba, gogoratzen naiz egin genuela pretemporada, bueno, ba, probatzeko, ez, behintzat arantza hori kentzeko, eta hori, eta Bartzelona itxi ginen, aurkari gaina nahiko onak genituen, normalean ibiltzen direla, bueno, ibiltzen ziren zirkuituan, eta, boa, eta ona, ez, oso partidu zaila izan genuen, lortu genuen irabaztea, bigarren partidu bat izan genuen ere prebietan, berez, ez, bueno, haiek ziren favorituak, lortu genuen azkenean hiru setean irabaztea, sartu ginen kuadro finalean edo bererekin, eta bueno, lehenengo txapelketa izateko, ba, egia esan ezin hobeki, bai, zen, emaitza hori izan zen oso ona, ez, guretzat. Lagunak eta familia izan dituzu baita ere zurekin beti? Bai, edozein kiroletan, bai tenisean, bai palan, bai padelean, beti egon dira hor animatzen, beti egon dira, ba, prest, ba, bueno, haiek badakite, ez, azkenean kirolari batek edo, ba, bueno, egin behar dituela esfortzu handiak, entrenamendu asko, eta horrek baditu edo beste ondorio batzuk, ez. Nafarroako selekzioko padel jokalaria bezala baita ere zure tartetxoak izan dituzu, ez? Bai, jokalari moduan, ba hori, 15 urteetatik gutxi gora behera egon naiz, bai jokalari moduan eta gero baita teknikari moduan, eta lehengo urtean ere izan nuen aukera mundialera joateko Espainiako selekzioarekin teknikari moduan. Orduan, egia da jokalari moduan, Espainiako selekzioan ez naizela egon padelian, baina bueno, teknikari moduan bai. Orduan uste dut nahiko ondo joan zaidala, ez? Beraz, padeleko jokalaria, baina baita ere teknikaria zara, ez? Bai, nago Nafarroako plan selekzioen barruan, teknikari bezala, Nafarroako jokalari hoberenak entrenatzen ditugu. Eta bueno, ba, hor gabiltza, ez? Gutxinaka daramazko ja urte asko, haiekin entrenatzen, bi orduz pistan da beste bat fisikoan. Eta bueno, ba, pozik, ez? Saiatzen haiei erakusten da ahalik eta hoberen. Padeleko Nafar selekzioko, ba, gestorea bazara baita ere, ez? Hoi da, hoi da. Nola da zure lana? Ba, bueno, nik goizetan lan egiten dut, egiten duguna da, ba, Nafarroako federazioa gestionatu goitik behera, bai telefonoak, bai lizentzia, txapelketak, dana. Eta gero aparte ematen ditut padeleko klaseak, orduan esan dezaket, ba, hortaz bizi naizela, ez? Gestioa, ematen dituzu klaseak, Hori da, bai. Beraz, honetatik bizi daiteke? Klaseak eman data lanean, bai, jokalari moduan ez. Osea, bai profesional moduan ibili nintzenean urte betez, ba, oso gutxi ordaintzen zuten, Gainera, diferentzia emakume eta gizonezkoen artean ikaragarria da, gaur egun ere. Hori aipatzea baita ere, ez? Bai, Kirola bai, eta bai. emakumea, padela eta emakumea, ez, kasu honetan. Bai, baina hau World Padel Tour mailan, egia da Nafarroako txapelketetan beti, eta gainera betidanik egin duguna da, mutilei eta neskei berdina, osea, sari berdina, dana berdina. Osea, hemen berdintasuna badugu hor lehenengo gauza, ez, berdintasuna. Beraz, hemendik at. Baina hemendikan hori da, hemendikan kanpora, World Padel Tourrean edo, ez dago aukerarik, ez, niri uste dut kasi 200 euro inguru ematen ziatela, 240 edo octavos de finala iristeagatik. Orduan, diru horrekin zaila da, ez? Azkenean bidaiak eta dena ordaindu behar duzu, egiten dizuten gauza bakarra ordaindu da hotela, bazkaria eta afaria eta dena zu ordaindu behar duzu, orduan. Urtebete polita izan zen, bueno, bizitzeko ezinezkoa. Egia da, hor badaukazula aukera, petatxo eta patrozinatzaile guztia jartzeko arropan, baina hau zaila da, bai. Patrozinatzaileen inguruan, gorakada nabaritu da edo mantentzen da beti bezala? Bai, badila patrozinatzaile asko gaur egun, padelen ikusten dutela, ispilu, ez? Beraien markak edo, aurrera eramateko. Nere kasuan, zorte asko izan dut, gutxi gora behera, azkenean ni Bull Padelekin, arroparekin daramazkit justu hasi nintzenetik, 15 urtetatik, osea, nik daramazkit kasi 13 urte arropa edo marka berdina eramaten, deporte sarikegirekin batera, beti egin duela apostua hemengo jendeengan. Eta hori, eta orain hasi naiz ere entrenaketa dela preparazio, fisikoa eta egiteko, orduan, behintzat niretzat, nere entrenamenduak eta prestatzeko, aurrera egiteko behintzat balio dit. Eta, teknikaria, baita ere entrenatzailea, zure momentu libretan baita ere suposatzen dut, aprobetxatuko duzula padelean jolasteko. Bai, Ez? bai, padelean, orain justo aurten mundiala, palako mundiala daukagu, orduan gehiago palan entrenatzen ari Palan naiz. ere entrenatzen Bai, duzu. trinketian, paleta Argentinan, eta orduan ari naiz prestatzen bereziki aurten palako txapelketak, baina bai, azken finean klaseak eta ematen ditugunean, sartu behar zea, haiekin jolastu behar duzu, baina bai, esan dezaket azkenean denbora daukadanean niretzako behintzat erabiltzen dudala, ez? O bai jolasteko, bai korrika egitera joateko edo zer gauzetarako, ez. Zer egiten duzu zure denbora librean lana eta kirola uztartzeko? Hobiren bat al duzu? Ez, lagunekin azkenean, hori lana ez daukadanean edo, ez daukadanean partidurik edo entrenamendurik, gustatzen zait azkenean, no, mutilekin, no, kuadrillarekin egotea edo, azkenean pixkat, kirol mundutik kanpo edo ateratzeko, ez. Asko tokatu zaizu bidaiatzea padel munduan? Bai, bai, asko, Espainia mailan bai. Egia da, zirkuito profesional jolastu nuenean, egon ginen bidaiatzen nahiko Espainia etik, eta gero ere izango nuen aukera Dubaiera joateko, hara jolastera, baina bai, esan dezaket padel eta palaen artean, joan naizela, ez, leku ezberdinetara, eta hori ere polita da. Oroitzen duzu, Haizea, holako momentu bereziren bat, padel munduan bizi izan duzuna? Bai, niretzako bi dira hola momentu politak, ez? Bai Nafarroako selekzioarekin joaten garenean, dagoen giroagatik eta, elkartzen gara azkenean Nafarroan parte hartzen dugunen arteko beti kontran gabiltza eta justo asteburu hori, danak elkarrekin edo talde moduan Polita da, goaz, ez, asteburu hori. Polita da, normalean asteburu oro besteekin jotzen zaren momentuan besteekin gero alde dituzula, ez? Hoi polita da. Eta gero, uste dut World Padel Tourrean egon ibili ginenean, alde batetik lortutako emaitzak sartu ginen 30 lehenengoen artean, osea, que hoi oso ondo dago, eta gero Dubaieko bidaia, ez? Azkenean aukera ematea Dubaiko bezalako, hirira edo joatea eta holako kultura, nahiz eta ez izan nere, ez dakit, nere gehien gustatzen zena, baina behintzat beste kultura edo ezagutzea, polita da, ez? Azkenean beste jendearekin joaten zara, harremanetan jartzen zara, polita da, ez, azkenean. Eta zure ibilbidea, kronologikoki begiratuko bagenu, gutxi gora behera, ze sentsazio etortzen zaizkizu gorputzera, burura, ze oroitzapen politak eta ez hain politak? Gehien bat polita dira, ez? Azkenean, uste dute gustatzen zaidan kirola egiten dudala, gainera gustatzen zaidan tokian egiten dudana lan, gainera klaseak ematen ditut eta niri gustatzen zait, orduan esan dezaket, oso oroitzapenak dituela. Egia da, badirela gero partiduak, ez direla ondo ateratzen, eta hor agian geratzen zela pixkat minduta momentu hortan, baina uste dut orokorrean ezin naizela kexatu eta orokorrean balantzea ona da. Eta gaztaroko denbora asko kendu izan dizu entrenatzea? Hori bai, bai, zen azken finean ni 15 urtetatik gutxi gora 18 urte arte honetan jolasten palan, tenisean da padelean. Orduan ez bazen bata bestea zen, bestela txapelketak, eta bueno, ba, egia da badiela garaiak gaur egun, ba, bueno, jendia juergan ateratzen dela, lagunekin egoten dela, eta bueno, azkenean denbora galtzen dut, baina beste momentutan asko irabazi dut. Osea, nahi adibidez mundial batean egoteko osea, irrikitan egon naiz beti, eta hara joateko beste gauza batzuk utzi behar ditut, utzi behar izan ditut, ez? Eta egia da ezin dela dana egin, ezin zera juergan atera eta hurrengo egunean partidu bat jolastu, osea, que kirolaria bazara ulertzen duzu zen badakizu zer dagoen, da azkenean zure aukera da. Eta azkenean pozik. Bai. Eta hori izan den, bueno, iraganari dagokionez, Bai. eta etorkizunari begira nola ikusten duzu, epe labur batean, Ba, zure etorkizuna? Epe labur batean daukadana buruan da palako mundiala, orain urrian dela, orain preselekzioan gaude, orduan kirol munduan hori, eta gero lanean, ba, bueno, Nafarroako Padel Federazioan hor bueno, gustatuko litzaidake hor jarraitzea, azkenean lan polita da, eta bueno, saiatzea, ez, padeleko, jokalariak ateratzen, da, bueno, eta ahalik eta jende gehiago jolastia, eta behintzat mundu guztiarentzat edo ez, egotea federazioa edo egina. Eta globalki zure etorkizunari begira, baina epe luze batean. Epe luze batean zaila da hori, azkenean egun batetik bestera dan aldatzen da. Baina, bueno, suposatzen dut kirolaren inguruan jarraituko dudala, ez? Bada leku batean bestean, baina zaila egiten zait kirol mundutik urrun egotea. Eta padeleko etorkizuna? <laughs> Ba, begira, gutxinaka urtero lizentzia kopuruetanak handitzen doaz. Uste dut gero eta jende gehiago jolasten duela, hasiera batean ikusten zen kirol elitista bezala, Aznarrek, sortu zuela kasi, eta gaur egun mundu guztia jolasten du, ez? Maila altua edo lortzeko zaila dela, asko entrenatu behar duzula, baina behintzat jolasteko eta ondo pasatzeko erraza dela, orduan uste dut hori eskertzen dela, ez. Uste duzu lagunen artean eta kirol aproposa dela baita ere? Bai, bai, ni gainera konparatuz egiten dituan beste batzuekin tenisa adibidez, jo, joten zara lagun batekin da bietariko batek ez badio ondo ematen, zaila da ondo pasatzea, ez? Bat ematea pilota eta gero joatea korrika pilota bila. Azkenean hemen badia kristala, da dena dago inguratua, beti pilota bueltatzen da, orduan ere eremua txikiagoa da eta errezagoa da, ez? Ba, bueno, denen artean ondo pasatzeko, gainera lau pertsona, bueno, behar dituzu, orduan. Eta instalazioei dagokionez, nola dago antolatuta? Galdetzen dizut, Nafarrari lotuta, Nafarroan, no? Badaude instalazioak, ez daude? Bai, azken aldiotan orain esan dezakegu bakarrik espezializatuak padelean badirela 5, eta gero aparte, claro, badira beste klub ezberdinak non padeleko pistak dituzten. Orduan, azkenean esan dezakegu klub guztietan badaudela padeleko pistak. Duela 15 bat urte padeleko pistak baziren bakarrik bi hiru klubetan, kanpoan ez zeuden, orduan beste kanpoko donork ezin zuen jolastu, eta aldiz orain, ba, bueno, irekia dago mundu guztiarentzat, orain plan municipaletan eta dena gutxinaka sartuz doaz, orduan uste dut, ba, mundu guztiarentzat edo mundu guztiak aukera duela, ez, jolasteko. Eta zu ze momentutan zaude gaur egun? Sentimentalki, kirolarekin, beraz? Ba, ondo, oso ondo. Eske zaila da, ez? Bueno, baldin baka lesioren bat edo, ba, esatea, ez? Ba, beitu, ez nabil oso ondo, baina, bueno, eske lesioak eta pasa ditut, eta ondo nabil, entrenatzen gustora, ba, gogoekin, hori, ba, preselekziokoekin edo entrenatzeko, gogoekin, ez? Ba, jendia ikusteko entrenatzen, gogoekin, ba, azkenean txapelketak aurrera ateratzeko, eta oso ondo, ez dakit nola Eta azkeneko galdera, uste al duzu zaila dela profesional mundura padelean iristea? Ba, osea, zaila da, baina aldi berean erreza. Gauza da, zaila dela mantentzea. Gaur egun badira bikote batzuk, bale? Badira uste dut mutilen artean 96 bikote eta nesken artean ez dakit diren 50 piko, jolastu ahal dutenak. Hortikan aurrera, baldin badaude inskripzio gehiago ezin dute parte hartu. Orduan, egin behar dutena da Espainia mailan puntuak lortu, ondo egin, hor sartzeko. Sartzea, behin sartzen bazara eta ondo egiten baduzu aukera baduzu jolasteko, baina esan dut, osea, azkenean behar duzu patrozinatzaileak, o behar duzu dirua izan, zen azkenean zaila da, badia bidaia asko, badia txapelketa asko, eta azkenean joan ezkero eta jolastu ezkero lortzen dituzu puntu batzuk. Orduan, jolasteko ba proba bat ez dago arazorik, baina claro, nahi baduzu hortaz bizi, behar duzu urte osoa jolastu eta asko entrenatu, gainera oso profesional, osea, oso profesionala da gaur egun, mundu dauka nutrizioa, dauka psikologoa, badauka preparatzaile fisikoa, teknikoa, orduan, claro, horrek ere dirua mugitzen du. Galder Zamora, Haizearen anaia. Zergatik gaude hemen? Bueno, hemen ni ere txikitatik egon naiz entrenatzen, Haizea ere hemen ibiltzen da fisiko egiten padeleko munduan gazteei klaseak ematen, eta baita ere han jarri zuten trinketean bertan ere entrenatzen dute. Nolakoa zen Haizea txikitan? Bueno, ni oraindikan txikiagoa nintzenean, ba, ez nintzen asko enteratzen, ez? Baina, bueno, txikian, ja gogoratzen dudanetik, ondo, ba, oso kirolaria, oso bihurria, baina Hori esan behar nizun, bihurria edo txintxoa? Bueno, berak aitamaren aurrean txintxoa zen, baina bueno, atzetikan pixkat bihurria. Baduzu halako anekdota xeleberren bat bururatzen zaizu? Bai, bueno, ni beti gogoratzen dudana da, aita eta ama joten zirenean lanera, gu geratzen ginen etxean ikasten, orduan <laughs> aita batzutan etortzen zen azkar ea geunden ikasten, eta niri beti harrapatzen ninduen ohean etzanda siesta botatzen, eta haizea azkar-azkar jekitzen zen eta botatzen zuen almohada ohera. Eta, bueno, eta ez zidaten inoiz harrapatzen. Bihurria zen beraz. Bai, bihurria, bihurria. Txikitatik antzematen zitzaion Haizeari, ba, kirol munduan edo nabarmenduko zela? Bai, ja, bueno, ere gurasoak ziotenez, bera beti ja, hondartzan zegoen palarekin jolasten, frontoi batean pilotari ere ematen, txikitatik jolastu du futbolera, tenisean, eta beti ikusten zitzaion, hor ohitura kirolari munduan ona izango zela. Eta anai arreba bezala, zer nolako erlazioa izan duzue txikitatik? Bueno, beti anai arreben pikea, kirolari munduan ere pikea izan dugu, biak kirolari izan garenez, ba, bueno, baina, bueno, berak zioen ni baino hobeto zela futbolan jolasten, gezurra dela. Baina, bueno, beste kiroletan ni baino askoz hobea da, tenisean, pilotan, padelean, beti izan da ni baino hobea, baina, bueno, beste batzutan eskian eta futbolean ni izan naiz hobea. Kirolan bikaina, baina eskola garaietan fina zen edo? Bueno, biak izan gara pixkat, eskolan pixkat ez dugu asko ikasi, baina, bueno, baita ere esan behar da, arratsalde guztia geneuzkagula entrenamenduak, eta beste gauza batzuk, eta bueno, azkenean lortu dugu lortu behar genuena, biak bukatu dugu eskola, bukatu dugu karrera unibertsitatean, eta dena lortu dugu. Haizearen alde onak eta txarrak. Onak, ba, kirolari ona, ere jendearekin jatorra, nahiz eta txikitan ez zen oso maitasun asko zuen ematen, ez da besarkadarik, ez da musurik, beti zen ni txikitan nintzen no, más besukon esaten dena. Eta txarrak, bueno, askotan pikatzen gara asko, txorrada batzuengatik, baina, bueno, txarrak ez dauzka asko. Pertsonek transmititzen dugu holako energia bat, ez? Nire galdera da, zuri, zure arrebak zer transmititu izan dizu beti? Bueno, niri asko ez gara horretan pentsatu, ez dugu asko pentsatu horretaz, baina bueno, baita ere asko ikusten duana da, bera jolasten duenean beste pertsonekin beti dago bera besteei lasaitasuna transmititzen. Neri, ba, ez dakit, ez dit inoiz konsejurik eman. <laughs> Ez dakit zergatik, ez dit konsejurik eman, kirolarean, ni gainera ni nintzen psikologikoki nintzen hobe, bera baino hobea, baina bera azkenean beti bukatzen zuen ondo jolasten, baina bueno. Zerbait ikasi duzu Haizeaz? Bueno, bera kirol munduan beti ere ikasi dut beti borrokatu behar dela bukaeraraino, eta nire ustez ere hori ikasi dudala. Esan dezakegu Haizea emakumezko kirolean erreferente bat dela zuretzako? Niretzat bai, azkenean, kirol asko egin ditu, ez bakarrik padel, pilota baita futbolean, eskiatzen, tenisean, azkenean kirol asko egin ditu eta gainera ondo egin ditu, eta ez bakarrik niretzat, jende eta neska askorentzat ere ejenploa dela, ba, kirola munduan, leku bat daukatela neskak, eta, bueno, ere mutilentzat ere erreferentzia bat dela. Nola deskribatuko zenuke Haizea? Jo, ba, nire ustez gaitasunezko pertsona bat. Eta hiru hitzetan? Ba, neska oso borrokalaria. Gaitasunezko neska? Borrokalaria Borrokalaria. Eta jatorra ere. Gizartearekin konprometituak izan behar gara? Bai, noski. Gaur egun injustizia asko daude, gizarte sozial diferente asko daude eta ba, uste dut gaur egun ba, bueno, denen artean egin behar dugula zeozer, ez, dana orekatzeko. Natura zaintzen dugu? Pues, uste dut geroz eta gehiago zaintzen dugula eta uste dut hemen iparraldean beste lekutan baino gehiago egiten dugula, baino orokorrean ez. Bidaiatzea gustoko duzu? Bai, asko gainera. Ahal dudanean eta badaukadanean tartetxoren bat gustatzen zait kanpora joatea. Nora joango zinateke gustora? Holako herrialde, ba, gertu ez dagoen herrialde batera edo? Begira, lehengo urtean egon nintzen Tailandian. Eta gustatuko litzaidake orain beste leku batera joatea, agian, ba, Hego Ameriketara edo, baina hizkuntza pixkat kontrolatzea. Zerbaitengatik espeziala? Ez, ba, ez dakit, Argentina dut hola pixkat hor gogoan edo beste hondartza exotikoak edo ezagutzeko aukera espero dut ere noizbait izatea. Egun bateko ateraldietan, mendia ala hondartza? Hondartza, hondartza. Bueno, hemengo klimarekin ez dakit, baina ni nahiago dut hondartza, bai, bai. Hiria ala herria? Hiria. <laughs> Ni gainera ez hiria, baina hirikoa, ez daukat herririk, eta ni herri batean ez dut nere burua ikusten, han bizitzen. Hiri handia edo txikia? Iruña bezalako hiri bat. Batzuentzako txikia eta beste batzuentzako handia. Niretzako hiri handia Madrid edo Bartzelona bezalakoa da asteburu bat pasatzeko, badituzulako beste, hemen ez dituzun beste aukera asko, ba, gauzak egiteko, baina bizitzeko Iruñeko hiri bat niretzako hoberena da. Mitozalea zara? Ez. Sukaldari trebea? <laughs> Ez da. Ez, a ber, ez. A ber, zeo zer egin behar badut egiten dut, eh? Baina gainera gaur egun nahiz eta independizatua egon, noizean behin amaren etxean bazkaltzeu eta amaren etxea ondo bazkaltzen da. Bizitokiak eman dezake bizipoza? Bai, noski. Suposatzen dut, segun eta zer gustoko duzun, baina egia da, segun eta ze bilatzen duzun, ba, zer bilatzen duzuna, ba, hiri batean edo herri batean lortuko duzu. Eta suposatzen dut, ba, ni herri batean ez zuela nere burua ikusten, baina herri batek bai agian hiri batean ez da. Orduan, segun eta zer duzun buruan da zer nahi duzun, ba, leku batean edo bestean, bai. Lasai eta ongi egoteko leku sekreturen bat. Uf. Ba, suposatzen dut hemendikan urrun. Hemen inguruan beti ezagunen bat duzu, o bai familiakoa, o bai padelean, o palan ibiltzen dena, eta orduan seguruenik hondartza eduki behar du, eta hemendikan urrun ez aurkitzeko nafarren bat edo beti daudela hortik. Lasai eta ongi egoteko egoera bat. Ba, hondartza uste dut, eh? Hondartza eta hori komentatu dudana, hori hemendikan pixkat urrun. Baina, bueno, gero badira beste leku asko, eta ni etxean adibidez oso lasai nago beti, osea, que etxean ere izan daitekeen ere lasai egoteko toki bat. Irakurtzeko liburu bat? Ba, azken aldi hontan ez dut asko irakurri. Ni normalean udaran irakurtzen dut gehiago, daukadalako denbora gehiago. Eta, bueno, irakurri nuen azkenekoa izan zen El mundo amarillo. Filme bat. Filme bat, ba, ez dakit, atzo bertan ikusi nun Campeones, da, ba, bueno, polita izan zen, baina, bueno, segun eta momentua egia da, ba, bueno, pelikula bat edo beste ikusteko aukera, ba, bueno, polita dela, ez. Abesti bat. Abesti bat, uf, segun ze momentua. Ba, agian juergan edo egiteko, ba, pixkat hola gaur egungo patxangeoak, baina, bueno, gero etxean edo, ba, edo kotxean ere, ba, bueno, ba, euskeraz, ba, adibidez Vendetta entzuten dut. Ze paper jokatzen du zure egunerokotasunean euskerak? Ba, zoritxarrez, gutxi. Gurasoek ez dakite euskeraz, eta bueno, ona, lankideak ere ez dakite euskeraz, orduan zaila da, ez, egunerokotasunean edo euskera erabiltzea, baina bueno, bai egia da gainontzeko familiarrekin eta egiten dudala, eta bueno, ba, ahal dudanean egiten dudala, eta etorkizunean noski seme-alabak edo izan ezkero argi daukat, ez, euskeraz haziko direla, eta bueno, ba, espero dut, ez da mutilak ez dakien, ba, bueno, pixkat ikastea eta bueno, ba, gustatuko litzateke gehiago egitea agian. Nola gustatuko litzaizuke izatea mundua hemendik 50 urteetara? Ba, bueno, uste dut egin dituzun galdera guztiekin gustatuko litzaidake, mundu guztia aukera berdinak eukitzea, eta sozialki eta gizartea eta mundu guztia, ba, bueno, pixka bat aldatzea eta denok egitea zeo zer, ez, dena aldatzeko. Uste al duzu harremanak lantzeko modua hirietan, herrietan gaur egun egokiak, direla? Ez, uste dut gaur egun teknologiari garrantzi handiegia ematen ari diogula, ni naiz lehenengoa. Eta uste dut azkenean harremanetan edo harreman sendo bat eukitzeko garrantzitsuena dela buruz buru eukitzea edo telefonoz hitz egitea, adibidez. Eta gaur egun WhatsApparekin, redes sozialekin eta uste dut jendia gainera zeo zer esaten baduzu askotan malinterpretatzen da, zaila da uste dut. Gauza errezetarako erosoa da, baino erlazio bat mantentzeko edo sustatzeko ez da, niretzako edo nere ustez ez da ona. Zoriontsu izateko errezeta bat. Oh, uste dut azkenean nahi duzun pertsonekin edo lagunekin edo familiarekin egotea eta nahi duzuna egin azkenean. Niretzako uste dut importanteena dela inork ez esatea zer egin behar duzun, zuk egin nahi duzuna, gero ekibokatzen bazara edo zuk ikasiko duzu, baina behintzat zure iritzia izatea eta ez gainontzekoena. Haizea Zamora, hiru hitzetan. Po, ez dakit, ez dakit. Ez dakit, alaia gustatzen zait gainontzekin ondo egotea, parre egitea, eta egia da, laguntza edo beharrezkero gustatzen zait hor egotea, edo gustatuko litzaidake gero batzuk agian ez diote ere esaten. Eta kirolaria, azkenean uste dut, kirolari hitza hortik ibili behar dela. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.